Teknika italiarra. Hemen ere, zenbakiak deskonposatuz biderkatuko dugu. 16a deskonposatzen dugu 10 eta 6, 28a, 20 eta 8. Taula prestatzen dugu, eta elementu bakoitza biderkatuz jungo gara. 20 aldiz 10, 200. 20 aldiz 6, 120. 8 aldiz 10, 80. 8 aldiz 6, 28. 120 gehi 80, 200. Gehi 200, 200. Gehi 28, 200 da 28. Izan daiteke baita ere, 2 zifra eta 3 zifrako zenbaki bat biderkatzeko. Deskonposatzen ditugu zenbakiak, 315, 310 eta 5, 12, 10 eta 2. Taula prestatu eta elementu guztia biderkatuko ditugu. 10 aldiz 300, 3000. 10 aldiz 10, 100. 10 aldiz 5, 50. 2 aldiz 300, 600. 2 aldiz 10, 20. Eta 2 aldiz 5, 10. 3000, 700, da 85. 3000, 700, da 85. Azkeneko kalkulua buruz egiten dugu.